Gutira doa, eta? Hala, Bai. Partaidetza prozesu horrek zer eman duen ere hasiko da pixkat arakatzen. Ni pixkat zehatuko naiz, elkarguneko parte hartze prozesuan ze xede eukiko elkarguneak eta bertan ze helburu izango dian. Pixkat elkargune izango da, herrian, herritik eta herriarentzako proiektu bat. Jone paperatako bestela. Orduan, garrantzitsua elkargunea adin mugari gabekoa izango da, bai? Eta ekipamendu komunitario izaera bat izango du. Gazteaz hastialdean garatuko du, sormena bermatu eta gero esplikatuko duten balio horiek transmititzeko helburu izango du. Bere helburu garrantzitsuetako bat izango ere bai, usurbilen erreferentziazko gune bat izatea eta gune hori izatea bizia eta irekia. Gaur egunen hemen eragile batzuk soilik daude parte hartzeuenak, baina bere helburua ere bai da gunera eragile berriak gerturatzea eta hola ahalik eta komunitarioena izatea. Eta gero, parte hartze prozesu hortan jarri genituen helburuak markatuko izkizutu hain. Bat izango da, zen komunitarioan aritzea. Horrekin batera, elkarlanean jardutea, herriko eragile eta norbanako eta sortzaile ezberdinen artean. Euskal kulturgintza transmititu eta auspotzea izango da bere helburua eta bere oinarria euskaran duela. Hortaz aparte, kultur eskaintza eta hastialdi eskaintza zabal bat bermatu nahikoa bertan eta gazteen beharrak asetu eta ez dira gurtzen gaita, eta gazteen beharrak asetzea. Eta gero, elkarguneak balio batzuk izango ditu, balore batzuk, eta hain zerrendatu dizkizuet markatutako baloreak, nik uste izenak imakarrik ulertuko dituzuelanak. Orduan, elkargunean balore izan buru jabea izatea, ekologia, feminismoa, euskal zaletasuna, elkarlana, parte hartzea, inklusioa, segurua, sormena eta garrantzitsuna komunitate izaera bat izatea. Nik uste honekin nahiko izango da, ez? Primera, egia esan. Ondo bete den lekua? Gustu xamarren, Zer montra egin barrezu bertan? Ea, Olatza, zaluko guztu pixkat? Bueno, nik esplikatuko ez pixkat, espazioen da erabileren ingurun atamentu nagusen arketak eta gutxi gora bera, nola izan gan, bai? Orduan, eukiko ditu espazio anitzak eta espazio horiek parte hartze prozesuko filosofiakin eta eragile ezberdinen beharrekin sinkronia bat izango dute. Eta espazio hauei naiz eta funtzio batzuk esleitu zaizkien, erabilera aniztasuna bermatuko be eta momentuko beharren arabera espazio bakoitzak behar desberdinei aurre egiteko aukera eman dugu. Hola egongo da diseinatuta. Orduan, 3 gune nagusi izango ditu, elkarguneak, bai. Lehenengoa izango litzake areto nagusia, eta hau izango litzake edukiera handi bat edukiko un areto bat, eta jende asko bilduko ditun ekintzak eta jarduerak aurrea emateko aukera emango diguna. Orduan, gazte mugimenduan erreferentzizko gunea izango da, bai, kontzertuak antolatzeko, asambladak, eta azkenean jende asko bilduko ditun ekintzak. Eta bertan, holtza bat egongo da, soinu ekipo bat, komun propio bat, sukaldeak, hainbat gauza zorritutan da, eta intsonorizatuta egongo da. Bigarrengo gunea, aisialdi gunea izango litzake, batez ere gaztelekuko eta ziortzako nerabe eta gazten espazio libre eta iriki bat, eta espazio modular bat izango da, behar desberdinen arabera, moldatzea egongo dana, eta hola, jarduera desberdinak egiteko aukera izango duna. Eta bertan, sofak, aulki, mailak, liburutegiak, eta hainbat gauzan baita ere. Eta 3. gune nagusia izango litzake sormen gunea, eta bertan, azpiguneak bezala egongoia, soinu gunea, musika taldeak ensaiatzeko, irrati posible bat egoteko, gune digitala, ikusentzunezko jarduerak burutzeko, ispilu gela bat, dantzaiteko, antzerkiak, eta gune narratxa, arte plastikoak, jarduerak burutzeko, edo pankartak egiteko, edo olako gauzetako. Eta gune hau egongo litzake goiko solairuan, eta kultur eta sormen inguruko herritarrekin definizioa gustatuko litzaiguke gune hau.
Eta hiru gune hauez aparte, garrantzitsua litzaigu baita ere, kanpoaldeko espazioekin harreman bat izatea eraikinak, hortarako diseinatuta dengoa, eta kanpoko belarri zoragarri hortan baita ere, jarduerak egiteko aukera ematea, eta harreman hori izatea. Eta azkenik, garrantzitsua zen baita ere gutzako, elkarguneko espazioak izatea gaur egunean asetzen ez dian beharrei erantzuteko espazio bat. Hau da, gaur egunean dauden herrin jabazkaun espazioak ez bikoiztia, baizik eta asetzen ez dian beharrei erantzuna emateko leku bat izatea. Eta horretzat, hola, gutxu gara bera, Antolatzeko molatuko aldea, hainbeste talde, Eragile, iritzi, kulturgile, sortzalde, gazte, nera hoe. nola ulertzen dira elkar? Lorea, idei bai, zerbait baldeu eskuartean? Nahiko lan egitea esan. Niko hain azalduko izet, bai barne antolaketan zatila eta baita kudeaketan zatilare. Barne antolaketei dagokionez, bai irudikatuta daudela bi lan espazio, lehenengo izango zela talde motorai dagokiona. Talde motora bilduko, teorian dago bilduko diala, bai hastian behin edo bi hastian behin, eta hauek eukiko ardura edo hauen helburua izangoa nolabait, egunerokotasunai erantzun bat edo ematea, izan bai gestioak, gobernantza, balioen jarraipena, eta bar. Nolabaiteko alderdi teoriko hoi betetzen nahi dela ziurtatzea. Eta hauek barrun ardura batzuk eukiko ditu izan komunikazioa, baita materiala edo garbiketak ere. Eta talde hau da, talde motorra osatua egongoa bai aktibo dian eragileen ordezkarikin eta baita kidekin. Eta hemen azpimarratzekoa da txandakatze sistema bat aplikatuko zaiola, hau da kideak txandaka aldatzen arituko dira. Bigarren lan espazioa izango zen batzar orokorra, eta hauek eukiko helburua, bazkamente, talde motorra zaratagoko ikuspegi eta baita ahots hori eukitzea. Hauek ez diain maiz elkartuko talde motorra bezala, ikustita dago batzarra gozikingo iala, bidez urtean 2 edo eta 4 aldiz. Geho bestalde ikusila dago elkargunen lau erabiltzaileetan banatu da dagoela. Lehenengoak izango zian kideak, eta hauek izango eragile batian ez daudenak, baina parte hartzea eukiko duenak, bai berien iritzi zeratan erabakitan, eta baita kudeaketa gunean. Hortaz aparte, beste ez da bat izango zen, izandako lehenogoko eragile aktiboa, eta hauek berien jardunak bertan ingoitue, eta baita egunerokotasunean erabiltzen zango elkargunea beha. Eta hauek ere kideen antzea erabakitan parte hartuko eta baita kudeaketa gunean. Gero dazkau, aktiboak ez dian eragilek, eta hauek berien erabakitan eta baita kudeaketa gunean ez due parte hartuko, baina bai ekintza puntualetan elkargunea erabiltzea izango duen. Eta gero dazkau herritar oro, eta herritarrek ere naiz eta erabakitan eta baita kudeaketa gunetan ez hartu parte, posible izango egunerokotasun bizitzan eta baita egunerokotasun bizitzan eta bertan iteian ekintzetan parte hartzeko. Eta goia sartzea pastel haundin, dara kudeaketa. Eta hemen ez dago gauza handik esateko bat ez bai ideia orokor bat dagoela, baina gauza asko erabakitzeko daudela. Eta hortako dago aurtengo urtea, 2025 gehien bat honi helduko zaiolako. Orduan, iteian batzarretan eta honi helduko jo, eta erabiko iala eredu honen oinarrik. Hoi da. Eman un putua. Ez lan makala gaine ausarketa guztia 2 minututan hemen, azkar batean azaltzea. Eta beraz, eskerrik asko guztiei, eta elkargunean ikusiko dugu elkar! Hau bakiko!